ikerketa oinarrituta dago 1985ean Oteizak eta Juliaondo Oteiza eskultorek eta Juliaondo arkitektoak Donostiako hilerri berri baten egitasmoa aurkeztu zuten. Hori kokatzen zen halako lehiaketa, nazioarteko lehiaketa deialdi bat egin zuena Donostiko hiriak, Oioeko kanposantua beteri zegoela eta zuten Ametxagaina gainean halako Oteizak lan egin zuen Juliaondo arkitektorekin egitasmo bat sortzen eta baita ere sartu ziren parte hartu zuten orduan ikasleek ziren Enrique eta Enrique Erralda arkitekto hiru proiektu. Bat lehendabiziko zen arkitekto hutsena. Eta bigarren eta hirugarren bertsioa Oteiza sartu zen hor bestelako nolabaiteko eraldaketa batzuk zehatzen. Ideia nagusia izan zen Oteizaren. Eta Oteiza planteatzen zuen hausia. Kanposantua halako aireportoko despegatzeko edo aireatzeko pista bat bezala. Eta berak zion lema edo kanposantu horren lema izango zela ez ala eta erdeaz esaten zuen no es que aquí yacen, sino de aquí parten. Amendik anabitzen dire, ez amen ikusten dugu hautzen azken bertzioa aurkeztu zutela. Ikusten da nola baiteko hegoaldeko egian hemen plantatuko zien hilobiratze gunea zela. Eta hemen izango zen alde monumentala. Eta prisma hau izango zen eraikuntza nola baiteko kanposantua esan ulertzen bakarrikan kanposantu bezala, aldiz eremu kultural bezala, halako unibertsitate popular gisa. Eta orduan eraikuntza erraldoi honek hartuko lituzke horrekin. Juliaondok bidaltzen dio azken eskutitza Oteizari behin lehiaketa erabakita eta gero esan ez, sentitzen dula ez dutela irabazita horrela, baina hala ere Juliaondo lortu dula beran nahi zuen betiranik gauza bat, eta zen Oteizarekin lan egitea. Eta berarentzako ohore bat izan zela lan egitea berarekin da lortzea. Ezin duguna da astu, urte batzuk aurretik beste arkitekto batekin, Roberto Puig arkitektoarekin, aurkeztu zuten egitasmo bat Montevideoan, 1998. Eta hemen mugitzen bakera, hau zen, eta ikusten dugu, parekotasun ez bakarrikan formala, egitasmo konzeptuala baita ere antzeko zela. Hemen, panel honetan, hau ez da, beraiek garrai hartan aurkeztu zuten egitasmoaren panelaren antzeko. Guk egin dugu bizkat faksimil gisara errepikatu hemen, zen dokumentu horiek galduta daude. Eta hain datu urriekin da guk egin dugu arkeologi lan antzera nolabait berberatuz hau da guretzako garrantzitsu. Hemen ikusten da zuzen nolabait aireatzeko pista hori bezala, aeroportuko pista hori ez, eta jartzen du Igeldo eta Urgulen arteko tarte hori. Norantz, firmamentorantz, urtzirantz, ez lurrerantz. Zen horregatik zion berak, no es aquí yacen, aquí parten. Eta oso politia, oso poetikoa da, ez? Eta marrazki txiki honek nolabait, hau da, lotzen duena edo maklatzen duen izaren eriotzaren nolabaiteko pentsaera eta gero hilerri bat bideratu izatea berentzako zen ametsika berria.